Zuek nolako ikasliak izan zineten, eta zuena ontatu nahi ezpadezue aldamenekuak nolako ikasliak izan ziala uste dezue. Ikasle garaian eretzatzen, garailatzenetan latzen. Ona nintzanik ez dut esango, baino enaiz gogoratzen. Erdipurdiko nintzan ni ere, agin laguna bezala, aitzak ikisan jarri dezaket urrian jaio nintzala. Matematikan mutil guztiek bederatziko epela, ni perfiletik ateratzen naiz edo neska naiz bestela. Andoni bezalako izaten, nere helburu ta meta, pentsatu ze meritu daukadan azarokoa naiz eta. Nik 101 liburu izaten nun, historiakoa Marian. Oia probatziak ze merituzun, Andoniren gararia. Ni jaio nintzan mundua sortuta ia segidan. Santi maminen geldun eskola, pizarrak paretak zidan. Honen hezkuntza eta nerea ze aldaketa berezia. Honen garaian zutik zegoen Berlineko harresia. Tani berriz horre erdibidian, bata bestean ertzian, justu mundua txuri beltzetik koloreta pasatzian. Ta ariz bere astea sukin, hor dabil gora ta bera. Geografiek ezun aprobatu ez baitzan hortik atera. Ta natur zientzitan etxarra zantz, hortzen jartzen zuen ginda. Aprobatua konsegitzen zuen irriparre bat eginda. Irriparre bat ta bostekoa, Andoni zenbat alako. Euskera ere aprobatzen un bertxotan ekielako. Nik aginen ama Elizan, nun nere anderen jo bezala, ta oroitzen naiz ama izan zala, ta agin bat jaio zala. Baita zure begiratuakin, maistra asko zenun fintzen. Suspenditu nahi zizuten baino inorretzan atrebitzen. Ordun maialen eman zizuten, azalpen bat dotoria. Gure garaitan esplikatzen zan erlia eta loria. Tani irailean jaio nintzen dena esan dezagun benga. Aginek ez du ezer aitortu abendukoa omen.